Zer dira aldagaiak? Aldagaiak ordenagailuaren memorian informazioa gordetzeko espazioak dira programek erabili ahal izan dezaten. Identifikatzeko etiketa edo izen bat duen kutxa bat bezala irudika ditzakezue. Kutxaren barruan datu bat gorde dezake, programa gauzatu bitartean aldatzen joan daitekeena. Ikus dezagun nola erabiltzen diren Scratchen joko prototipo baten adibidearekin. Dagoeneko diseinatuta dauden programa batzuk ditugu oinarri, katu bat eta bola bat. Katua teklatuko 4 geziekin kontrolatzen da 4 norantzkoetan mugitzeko. Eta bolak, programa bat dauka, joko hasten denean ausazko kokapen batean ager dadin eta etengabe egiazta dezan katuak ukitzen duen edo ez. Katuak bola ukitzen badu, bola berriz ere ausazko kokapen batera joango da, posizioz aldatuko da. Jokoa probatuz gero, katuak bola ukitzen duen bakoitzean, bola eszenaren beste leku batera joaten da. Oso ondo, orain puntuazio markagailu bat egingo dugu. Katuak bola ukitzen duen bakoitzean puntuazioak gora egin dezan. Markagailua izeneko aldagaia sortuko dugu puntuazio hori gordetzeko. Aldagaien multzoan, saguaren ezkerreko botoiarekin klik egingo dugu sortu aldagai bat botoian. Markagailua izena jarriko diogu eta pertsonaia guztientzat erabilgarria izatea aukeratuko dugu. Lehen irudikatu dugun kutxa orain markagailua etiketa du. Momentuz kutxa sortu dugu, baina oraindik ez dugu ezer gorde. Jokoa hastean puntuazioak 0 izan behar du. Hori programatuko dugu. Programan, bandera berdean klik egitean, bloke bat sartuko dugu. Eta azpian ezarri markagailua 0 balioarekin. Horrela, joko hasteko bandera berdea sakatzean markagailuak 0 balioa gordeko du. Orain katuak bola ukitzen duen bakoitzean markagailuak handitu egin behar du. Katua bolara iritsi dela antzematen duen kodea hemen dago. Hala, katuak bola ukitzen badu, bola kokapenaz aldatzeaz gain, markagailua aldagaia 10 unitatetan aldatu behar da, adibidez. Horrekin programa prest dago puntuen markagailua ondo dabilen probatzeko. Hutsean dago, 10 gehiago, katuak bola ukitzen duen bakoitzean, markagailuak gora egiten du. Orain, gertatu zaiguna gerta daiteke, adibidez, 90etik 110era pasatzea markagailua 10 unitatetan aldatzeko ezarrita izan arren. Izan ere, bola agertzen den ausazko kokapena bat etor daiteke katua dagoen kokapenarekin. Beraz, konturatzera ere iritsi gabe katuak 2 aldiz ukitu du bola eta horregatik markagailuak 20 unitate batu ditu. Horrelakorik berriro gertaz dadin, kode gehigarria erantsi beharko litzateke. Eta jakina jokoaren prototipoak hobekuntza posible asko ditu. Katuari jarraituko dion beste pertsonaia bat gehitu daiteke eta pertsonaia horrek katua ukitzen duenean jokoa amaitzen da edo katuak bizitza bat galtzen du, guk kontrolatzen dugun bizitza aldagai batekin. Irudimena da muga. Ezagutzen dituzuen ordenagailuko eta mugikorreko programetako bakar bat ere ezingo zen egin aldagairik gabe. Beraz, praktikatu tresna horiek guztiak programa menderatzeko eta programatzaile adituak izatera iristeko.